Argi geneukan Erraniko adinekoen egoitzan izaera publikoa mantendu nahi genula, eta horrek barne hartzen zula langileen lan baldintzak bai gaur egun eta etorkizuna behi da babestu behar genitula, eta behintzat atzera pausuik eta ezintzula egon, ez? Argi daukaguna eta momentu hortan geneukana zen langile horiek babestu behar genitula. Azken finean, zerbitzu on bat eman nahi baldin badeu, beharrezkoa dela langile horiek baldintza duin eta egokitan egotea, ez? Eta horregatik abiatu genuen Erraniko udaletik Erraniko zahar-egoitzako lan eskaintza publikoa, ez? Ikuste dugu eta gutzako importantia da bai gaur egun eta bai etorkizuna behi da egoitza aldundiaren sarian edo sartzen denean gainontzeko egoitzekin koordinatua egotia, baino argi ikusten dugu ere langile horiek merezi duten baldintzetan lanean egon behar dutela, ez? Ze azken finean langile horiek dira gure adinekoekin eta gure senitartekoak izan daitezken adinekoekin egunero lanean egongo dianak, ez? Eta langile hauek lan baldintza kaskarretan baldin badaude, oso zaila izango dela gure adinekoak baldintza honetan zainduak izatea. Erraniko udalak erakutsi du, borondatea edukizkeo posible dela egoitzetako langileen lan baldintzak hobetzea. Zaintza eta zaintzaileak erdigunean jarri ditu udal horrek eta lortu du langile horien lan baldintzak hobetzea. Egin du eta posible dela erakutsi du. Eta gaur-gaurkoz ezinbestekoa da hori. Ze egoitzetako langileek erakutsi dute, gure adinekoen eta menpekoen ongizatea bermatzeko beraien esku dagoen guztia egiteko prest daudela eta egiten ari dira, bai pandemian zehar eta bai aurretik. Eta langile horiek txalotzeaz gain, langile horiei lan baldintza duinak eman behar zaizkie, prekarietatetik atera eta lan baldintza duinak eman behar zaizkie. Eta zoritxarrez gaur-gaurkoz, kabiak ez du hori bermatzen. Kabian barruan dauden egoitzetako langileen lan baldintza duinak ez daude bermatuta. Eta guri iruditzen zaigu Foru Aldundiak horri lehentasuna eman behar liokela. Erraniko udalak erakutsi du, egitea posible dela eta egin du.